egun guztioi, izena bezikatzaz da, agortako naiz, eta mena agortan globalen hiru daukagu. Gaurko errutinarekin hasteko, belauna igo eta besarkatuko dut. Eutsi 5 segundos. Besoak gurutze forman jarri, belauna goian mantendu 5 segundos, eta bueltatu. Besarkatzen dut, 5 segundu, besoak gurutze forman 5 segundu. 4 aldiz hanka batekin eta gero beste 4 bestearekin. 5 segundu goian, besoak gurutze forman, ez aitzazula hanka jauzi eta bueltatu 5 segundos. 4 errepikapen hanka bakoitzeko. Ondoren, sentadilla bat egingo dugu. Eta igotzerakoan, pelbisarekin bultzatzen dut eta ipur masaia astutzen dut. Jaitsi, gorpoekin lurra bultzatu, pelbisa zabaldu eta ipur masaia astutu. 10 edo 12 errepikapen egingo ditugu. Jarraitzeko, oin bat aurrean eta beste atzean kokatuko ditugu. Eskuak gerrian eta atzeko oina behatz puntetan. Atzeko belauna apur bat jaitsi eta bultzatu lurra igotzeko. Aurreko zein atzeko hankarekin. Jaitsi eta bultzatu. Ez duzu zertan askori jaitsi behar. Belauna apur bat tolestearekin nahiko. 8 hanka batekin eta 8 bestearekin. Puntu zehatz batera begiratu eta sabelaldea aktibatu. Hurrengo ariketarako 4 hankan jarriko gara, eta hanka bakarra luzatuta. Oina arrastaka eramango dugu aurrera, eta itzuli atzera. Hanka luzatuta, sabelaldea fuerte mantendu, eskulunkatzeko eta besoak sendo. Oina lurrarekin egon behar du kontaktuan beti. 8 alde batekin eta 8 bestearekin. Orain, hanka luzatuko dugu. Alboz joango da, baina airean eramango dut. Lurra ukitu, altxatu eta atzera. Gora eraman, ukitu, altxatu eta atzera. 6 edo 8 hanka batekin, 6 edo 8 bestearekin. Amaitzeko katua egingo dugu. Ipurdia atera, bizkarra borobildu eta katu bat bezala atzerantzagoaz. Arnasa hartu, bizkarra borobilduta eta bizkarrezurra luzatu. 6 edo 8 errepikapen egingo ditugu. Espero dut zuen gustokoa izatea.